Erronkaren ibilbidean, 10. urratsean, emaitzak aurkezteko unea erabiliko nuke horrelako neurketa bat egiteko, esaterako. Erronka horretako emaitzak argitaratzen direnean, ikasleei eskatu zaieke esaterako alde batetik, daukatean wakelet pertsonal horretan, antzeko tresnaren batean, ia jaso dituzten eskatu bezala, erronka horretan garatzen joan diren edukiak ondo txukun jasota, ezta? Eta bestetik, taldeari eskatu dizaiokegu, beraien lankidetza espazioa nolakoa izan den aurkeztea guztioi, ezta? Nola funtzionatu duten Driven edo Dropboxen, nola dituzten antolatuak karpetak, nola partekatu duten informazioa, nun jaso dituzten bilatutako informazio multzo guzti hori, ezta? Edo wakelet bat erabili duten, edo sinbalu bat erabili duten, Trelloko plangintza nola osatu duten, erakusti ezagutela, eskatu bezala, eta beste aldetik, ikusiko genuke eraginkorrak izan du diren emaitzak argitaratzerakoan zehar, erronkan zehar, eskatu zaien bezala, eta baita ere, 2-3 minutoko bideo bat egitea eta Flipgrid gisako tresna batean jasotzea, erronkaren ibilbidea pixka da laburtuko duena. Hori eskatu ezkeo, zein dira adierazleak, nola neurtu guzti hori, ez da? Ikasleen esku utziko genituzke guzti horiek, beraiek jakin dezaten une oro, zeintzuk diren, neurtuko ditugun edo balatuko ditugun atazak o zereginak, noski ditzkonpen oinarrituak daude, informazioa, komunikazioa, edukien sortzea, segurtasuna eta arazoen ebazpenean, eta horietako bakoitzean sortu ditugu halako adierazle batzuk. Ez naiz gehiegi luzatuko hemen ikusten denez, ikasleak eskura dutelako edozein unetan, eta hori jakinda neurketarako erabiliko genuen tresna, izango litzateke seta, ezta? Orduan seta zabalduko bagenu, seta ere Moodlean ikasleek eskura edukiko dute, hementxe, eta hori zabaldu ezkero, eta erronka honetan sartuko bagina, alde batetik irakasleok egingo genukeen ebaluazioa egongo litzateke ikusgai horretan zehaztu dezakegu, zein atal ebaluatu nahi ditugun, eta zeintzuk ez, eta aldi berean ikasleak era berean ez izango lituzteke auto eta koebaluazio egiteko aukera, hori lortuko genuke honekin. Emaitzak nola bistaratuko genituzke, 360 graduko ebaluazio horretan, honetan sartuko nintzateke ikaslearen perfil batean, eta hemen kontsulta ditzakete ikasleek neurketak, era diferentetan. Kontsultatu ditzakegu erronka ezberdinetako emaitzak, eta baita formatu ezberdinetan ere, ikasle horrek lortuak lituzkeen emaitzetan pixka bat, ezta? Olako itxurako ebaluazio bat jasoz, eta nun ebaluazioa evoluzioan oinarritzen den pixka bat. Hauxe.